nik oso garbi daukat, doakotasunak ekartzen duela baita ere ziurrenik egin behar den esfortzuari garrantzi nahikoa ez ematea. Eta hori, askotan esatu dute, horrelako kurtsuetan eta ibiltzen direnak. Ez bakarrik euskararen arloan, baizik hainbat eta prestakuntza arloetan. Doakotasunak ekartzen duena da, garrantzia kentzea hor egiten da esfortzuari eta hor egiten den implikazioari. Eta nik uste dut, kasu bereziak eta behar berezia dituzten pertsonei laguntza bai, eta doakotasuna ere, kasu berezietan bai, baina hori orokortzea, nire ustez, estrategia bezala ez da egokia. Naiz eta ados nagoen, erakunde publikoek eraztu egin behar dutela, dituzten tresna guztiekin euskararen ikasketak eta euskalduntzea jendea. Baina edozein kasutan, nire ustez doakotasuna ez da egokia, ikusten delako horrekin, zenbait kasutan ez dela behar den bezala baloratzen hor egiten den esfortzu.